Emakumetan ere Berriozarrak eskuratu du lehenengo. Kadete maila lurreko bi taldeak, Basaburua eta Berriozar prest. Emakumezkoetan berriz, Beti Gazte A eta Beti Gazte B. Bigarren tiraldirako Beti Gazte eta Berriozar. Kadete mailan Basaburua lehenengo puntua eskuratu du. Esan bezala, kadeteak ere laugarren jardunaldia dute, ligila moduan aritu dira mobilizazioa bezalakoa, eta lau jardunaldien ondorioz, bi talderik hoberetan jokatuko dute finala. Eta hortzi duzue Beti Gazte B
Hortxoan txasidira, euren tiraldia, Alzheimerrak eta Xantrea. Hogei urte azpikotan berriz, bi talde ikusten ditugu. Hor berriz ere, Arras Espe eta Basaburua A. Ezer hori! Ba. Hortxe, Xantrearrak lehenengo puntua eskuratuz. Eta berdinketa betigazeko bi taldeen artean. Puntu bana beraz. Hurrengo zarte eta kaskailu eta izango dira. Dimetro, screen, Bertín, venga, luce, va, a ver, venga, screen, vaya, ya, esa de descomunicación, puntua eskuratu du Arras Espe. Xantrearrak 3. Inigo Aritzearentzako lehenengo puntua. Hemen txego magainak gizonezkoetan. Zuen ezkerrean gorriz.
Basaburua eta Ana kadeteak Segi sakatzen. pareta kontrako Irandia, Antxoaindarrak eta Betikaztea eta hemen ikusten dituzue gizonezkoetan bi erretirandiak Kaskailueta eta Berriozar. Gizonezkoetan berriz urreko Irandia, Berriozar A eta Txakrea. Eta Kaskailueta berriz ere duguan zuen ezkerrean Antxoaindarrak Betikazte A eskuinean eta orain txasiko dira kadete mailan Basaburua eta Ana. Emakumezkoetan berriz urrengo Irandian Berriozar eta Betikazte B izango ditugu 20 urte azpikotan Basaburua B eta Berriozar.
Eta beltzez, beti gazte berdez, bigarren irraldian, Berriozar eta Metiozereko emakumeak, goma gainean berriz, Inigo Anitza eta Berriozarko taldeak. Araxes A eta Araxes B, herriko goman. Herriko goman, Araxes korridadeak ditugu, zuen eskuinetan Araxes A, ezkerrean Araxes B. Esan bezala, taldeak eta oiurtaztikoak lau jardunaldi gaurkoarekin eta bioberean finala. Eta paretondoko goma horretan, Andramari eta Ana kadeteak izango ditugu. Eta beti gaztek. Hortxe baita, kontrako gomoretan, gore, Andramari. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria.
Arkupe goxotegia bi tokitan dugu, Iruritan eta baita Elizondon ere. Eta bertan txokolatea egiten dute. Gure eskualdean, kakaoaren fruitutik beratik txokolatea ekoizten duen komertzio bakarra da. Arkupe goxotegian beraiek erosten dute hazia. Kakaoa landare amerikarra da berez, baino sobran dakigu mundu guztian hedatu edagola. Sobran dakigu ere, Eguberriko ospakizunetarako, naiz neguko hotzearengatik dela, afrodisiako galanta dela orain. Ta urte guztirako ere doike. Makina ontara pastu eta makina honek erre edo xigortzen ditu. Aziai azala eta xaurririe behar bezala kendute, hausiatu eta masa lodi bet bihurtzen da. Masa hau irintzen badugu adibidez, gai desberdinak ekoizteko erabiltzen aldugu lortutakoa. Kakao errautsa, masa hau fintzen badugu berriz, adibidez hau laranja txokolestatua egiten aldugu. Eta zinez erran beharra dugu gauze goxoa dela hori ere. All of the words that you say mean nothing. Yeah. Ondotik txokolestatuko duzten etxeko bonboi hauek bezala. I'm gonna make you wonder if you're my friend. Yeah. I'm gonna make you wonder if you're my Bertze gai preziatu bat dugu ere, guziok ezagutzen dugun urrakin egina.
I took the tables away from you. It's turning, I don't care. And when I get that feeling, Hoixe ba, kakauarekin egiten denik ez da gauza txarrik, ez dala? no, no,